gure berri izan eta emateko, kuadrillaz kuadrilla, etxez etxere bai, arpide izateko ez egon zain, zain, zain. Edabide berri bat baino gehiago, aletxoak jaso urtaro zurtaro, euskara paperean ez alduzu nahi, Arabarrok argi dugu guk bai, bai, bai. Jarri zure aldea eta arte hartu. Hauxe da euskaraz bizita izan, nahi dugunaren seinale, baina eguneroko lana dau, abiarez egin kale, ta ere indako hasia jaso, elezele alezale. Bale, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, ongi etorri zuoi guztioi eta ongi etorri jakina aleari. Horretarako bildu bai gara gaurkoan, guztion artean Arabako Euskara Hutsezko astekari berriari ongi etorririk beroena emateko. Guztion aletxoekin erekitako proiektua da alea, eta horrek hain zuzen ere egiten du aberats, anitz eta koloretsu. Zure alea eta parte hartu, asteroko kimuari loratzen lagundu, jarri zure alea. Jaso dut alea eskuan, oraindik zuek ez duzuena jaso, eta izan da haur txiki bat hartzea moduan, ezta? Esan ez, Gasteizen geu gaiziteiz desagertu zanetiken nolabait argi bat itzali bezala intzan, eta gaurtzune bat ikuste zan prentsanari dagokionez. Alea akronimo balitz, zeren akronimoa litzateke, eta burura etortzen zitzaidan Arabako lurraldeak euskaraz aurrera. Asteroko kimuari loratzen lagundu,